egungo testu ingurua, egoera administratiboaren ondorioa da, hasteko, Euskal Herria existitzen da, batzuentzat ez da existitzen, zatituta dago, hori da negatibo administratiboki, euskara ez da ofiziala Ipar Euskal Herrian, sasi ofiziala Nafarroan, eta laren ofiziala hemen debaldean. Urtetako egoeraren ondorioz, normaltzat hartu ditugu normalak ez direzen gauzak, eta osasun arreta gurea ez den hizkuntzan eredutzat hartu dugu, eta horri guztiari buelta eman behar zaio. Hori izango izateke esan da, gainetik esan da gaurko testu ingurua. Onartzen dugula mundu osoan onartzen ez dela.